Cuba Información. Contradecir el discurso mediático que endosa... Nicolás Madurori Venezuelako krisi ekonomikoa egosten dion diskurtso mediatikoaren aurka egitea garaizti ordaintzen da. Batzuetan, edabideen lintzamenduarekin. José Luis Rodríguez Zapatero Espainiar estatuko presidente ohiaren kasua da. Venezuelan duela gutxi hasitako gero eta emigrazio handiagoa Estatu Batuen eta Europako Batasunaren zigorrekin lotzera ausartu zen. Halere, zigortzeko metodorik ohikoena isiltasuna da, ikusezin bihurtaraztea. Alfred de Zayas Nazio Batuetako Giza Eskubideen Batzordeko aditu independientearen kasua da. Venezuelari buruzko bere txostena ia guzti zentsuratu du nazioarteko prentzak. Bertan dioena latza da. Venezuelako egoera gerra ekonomikotzat jo du. Kubaren, Salvador Allenderen Txileren eta iraultza sandinistaren Nikaraguaren kontrako esoiko gerraren beretsua da. De Zayasen arabera, Estatu Batuen, Kanadaren eta Europako Batasunaren zigorren ondorioek larriagotu egin dute botika gabezia, intsulinarena eta antierretrobiralena kasu. Eta heriotza ugari eragin dituzte. Hori guztia gizateriaren aurkako krimentzat jo daiteke, Erromako estatutuaren 7. artikuluaren arabera. Edabideak ere sasatu ditu. Venezuelari ezarritako blokeoa iritzi publikoaren manipulazioaz batera dator. Gezurrezko albisten harreman publiko agresiboen eta giza eskubideen gaineko sasierretorikaren bitartez. Kanpaina mediatikoa da, dio. Zeinaren bidez, jendeari sinestarazi nahi zaion herrialdean krisi humanitarioa dagoela. Baina ez dago. De Zayas, Venezuelan izan zenean, erasoak eta mehatzuak jaso zituen, eta beldurrezko giroa sumatu zuen. ONG batzuek, gutun bidez, nire lanarekin ez jarraitzeko eskatu zidaten. Orduan, ezela kontalari egokia egotzi zioten, eta bere ondorioak norabide jakin baterantz biderazitzen saiatu ziren. Egun, edabide korporatiboen mafiak ez dauka zertan mehatzua ditu independentea. Nahikoa du isiltasunezko errezel pisutzu baten azpian eskutatzea. Una pesada cortina de silencio.